astero literatur margo bat ekartzen dugu Komatxo artean saiora. Gure gela honetan margo edo kuadro franko bildu dugu da. Literatur jarraitzaile margo hauek ikusteko parada izaten dute, edo irudikatzeko parada dintzat. Gaur margo berri ekarri ditugu bat ezean bat izan ezean alegia. Harri txintxolak eta idazlan hautatuak. Alaze dut izena margoek, edo kasurako liburuek. Egileak berriz Jalí Davant. Liburuak eskutan hartu bai. Eintzin marrazkietan gure solazkiaren soslaia. Jalí Davant idazabal Irristoi Larrabiren sortua da, edo sortu zen 1925. Zibireko Peitzarreko herri honetan bizi da egun bere familiarekin. Algerian soldadu egon zen 27 hilabetez, agronomia irakasle izan zen 35 urtez Asparneko laborantza eskolan, eskola honen sortzaileetariko bat izaki. Euskaltzain osoa da, duela 30 urtetik, edo ia, 1970ean izendatu baitzuten. Euskal politikan ere aritu izan zen, enbata, EGAS, eta Euskal Batasuneko kide izan zen, gaur politikatik urrunduta dago. Idazle gisa, erruz idatzi du, bosei, olerki liburu, bost pastorala, eta gizuzenan nintzen, bisaio eleberri bat, literatur sariak irabazi ditu, olerkian bereziki, asko saria 81ean, Salvador saria 84an, antzerkian Durangoko sari berezia daukan zen 86ean, errangarekoa, gero ikusiko dugun, idazlan hautatua delako liburuan bildutako artikuluak, artikulu egile oparo izan baita, eta bada, eta mintzaldi mail egisa ere, egin dira berak egindako lanak. Horrengatik guztiarengatik orain gutxi apirilaren 12an Sarako Ibarren biltzarra komendu zuen Filipo Ianbururekin batera. Baina, guk sarrean erran bezala, harri txintxolak eta idazlan hautatuak, elkar etxearen eskutik plazaratuak biak, liburu bi hauen karitara gonbidatu dugu Jalí. Ongi etorri? Bai, eskerrik asko. Bai, heldu gira, ez da lehen aldia gurekin zirela, Jalí, baina beti ere baduzu fruiten bat edo berte. Eman izan diguzu guk sarrerak aipatzen ditugun eta literatura liburuzko aipatzen ditugu alegia paisaiak eta zelako liburuzko zuri bitzia, euskal literaturaren berri ere eman diguzu nola ikusten duzun eta horri buruz eta horkoan bai gerarituko. Ni galin baduzu pizkat urbildu aldera Euskal Herri osoa hartu beharrean iparralde hartuta, oain bi urte luze hemen izan zinela gurekin, nola da literatura iparraldean? Idazleak gerota gehiago gara, euskaraz idazten da gerota gehiago, ez dakit inork irakurtzen gaituen, agian batzuek. Hor dago kosta, guti irakurtzen dela euskaraz iparraldean. Hori da pixkat eta kezkatekoa, hori da nola egiteko mina sortarazten duela. Bai hori, eta zuberoan bereziki euskaraz oso guti irakurtzen da. Arrangura, erran nahi nuen eta bai, mina, eta baina arranguratuak ziruze eta zera bera ere apaldu daitua. Bai, eta guziz gazten aztian, hemengo egoeraren alderantzizkoa da, han zaharrak oso euskaldunak eta gazteak guti, hemen alderantziz zaharrazko pestaki euskaraz eta gazteak egia denek eskolan, ikastolan euskaraz ikasten dute. Hemen erronka da, gero euskara hori gabiltzea. Bai, gero han ere askok ongi badaki eta guti abitzen du. Eta frantzesera lerratzen da hori ere, hango aje bat.
ondia. Omen aldia ipatu dugu, Sarako idazlen biltzarrak urtero Basko biharamunean eta egiten duen biltzarre hori dugu, gure itzulei jakin dezaten, iparraldeko berezik idazlen biltzarra, eta hortzen Filipe Oianburuekin batera omendua izan zira, zeren seinalea da omenaldi hori, lehenbizi ongi kauzitua, ongi bizia. Ongi joan zen, eta gainera jendea ederki etorri zen goizetik, ez zen negatik, baina arratsaldean beti pasatzen da, pasatzen dira familiak eta alako feria, giro bat horago gozoa, baina pixka bat harina. Goizeko sakonagoa izaten da, zeren hor jendeak hitz egiten du idazleekin eta. Beraz, bai omenaldi hori, bai poliki joan zitzaigun eta gauza gozoa da. Baina berre moran adierazten du, zahartzen ari garela. Hori ez egitola erreteragoan eta horren zindali dute den, baina, adierazten du ere, lan egin duzuela, kasuntan Filipe egin batera, aspaldiko euskaltzalegi, omenduak, etorriko dira, araiz, gehiago. Arte lan gehiago egin du, uste gehiago baitu ere, baina eni atsegin handiena egin didana da, ene lan, idazlan hautatuak publikatu dizkidatela. Eta, idatzi ditudan gauza guztien laburpen eta bilduma bat bezala da, uste dut ongi atea dela. Hori geroxeago ikusi dugu, nola osatzen duzu egun bat? Erran dugu, estatu erran erretretan edo erretiratu zira, eduen urtean uste dut, ez dira, urtea gehitatu da, baina 70 urte betiko dituzu, baina ari zira tira ala, karrazkan beti lanean. Bai, behartzen haute. Denek lanera bultzatzen haute. Zer egin duz da. Ez zerraiten ez dut ikasi, eta itxeman ez giroz, beti behar da. Hori da. Jo lanetan badira batzuk, maite ditu danak, olerkia bizten da, hor, inork ez nahu behartzen, hori ene baitatik egiten dut. Beste lanetan egin bidez ere ari naiz, eta bai denetatik. Eta izaltzen dian ari zerrek, zer kentzen dizu, zer ematen dizu? Ez jolzen dituzkit zer kentzen, asko ikasten dut, nire baino gehiago behitakite hor dut izagienek, eta ez zaite lan hartila. Ez zai bakarra dut bidea, zuberoan bizi naiz eta bilasko egin behar. Edo txarrak iparaldean, edo kamioiak egoaldean. Autopista edo autobide hartzeak ez duzu urtatzen basaitasuna. Hori, barakizu nola den, zukere egon edo egiten duzu. Hori bera, eta hori aroaren mentura edo. Bai, hori dut etzaian. Bestenez, artikulu egile gisa, ari zara, literaturaren egiten duzu, familia ere ipatu dugu usatu duzula, hilobak baituzu, haiek ere zudazki ere tiratuko zaituzte, mendialderat edo promeratzera, orain udaberri aldu dela eta... Bai, bi alaba ditut, bat herrian, ezkondua da, eta alaba bat badu, eta beste bat ataratzea aldian dago, azai bateko ezkondua, eta zantzan ari da bera ere, eta gaztak egiten ditu, haritxeme alabak ditu. Herrikoak egin ero ikusten ditut, eta aparatzekoak gutixago, baina aitona izatea gauza oso ederra da. Aita izatea baino erretxagoa da. Bai, gogoan dituzu orain indik ere zurazki aita batara, baina aita bete beharreko garaiaiek eta orain gozoago, libroago. Bai, baina aita izate ere ongi joan zaitu. Gero norbait bizi deno aita edo ama
egoiten da beti. Eta dudarik. Gizon, ez da nahi izaz, plenitu alzatu dira. Da bai, zoriontzua naiz orohar. Baina inor ez da beti zoriontzu. Gora behar da dira bizitzan. Inorentzat ez da erratza bizitza. Baina orohar pozik izateko da dut. Gari daban dugu gurekin, Ari Txintxolak, lehen bizinek eta gero idazlan aurtatuak liburua izpideetan dugun, Ari Txintxolak, liburuaren karitara, poesia liburua, nola heldu da poesia liburua? Nola heldu zauztuzi? Bai, poesia batzuk banituen alde gaurretik idatziak, eta haiek bildu ditut, eta sailkatu. Gero, beste batzuk idatzi ditut liburuaren xedea hartu ondoren, beraz azken hilabetetan. Beraz, denetatik badu, duela urte batzuk idatziak, eta gero oraintzi idatziak ere bai. Eta sailkatu ditut, lau urtaro eta ikasi naiz, ez da gai originala, baina behin ere asetzen ez den gaia da, eta uste dut poeta guztiek korrektaz idazten dutela. Gero ikusiko dugu atalkat izkert, beti ere soiten dugu izenburuari, azalari berari, azalari begira, nola zeman duzu liburuaren azala gustatu zanzu? Bai, eta tituluaren araberakoa da, Ari Txintxolak dira, hartxintxarak, haritiki batzu, uenetakotan sartzen dira. Eta titulua etorri zait, Frances Ipui batetik. Zazpigarren mendeko Ipui bada, Lepetitu Z, Gilles Perro batek idatzia. Eta hor, putiko bat ere maiten dute, basoan gautzera. Eta hori susmoak sortzen zaizkio, ere maiten dute bai, eta sakera betetzen ditu harri txiki xuri. Eta ez burutxo da, guretzat. Eta joan ahala harriak ereiten ditu pirka-pirka. Eta horiei esker gero itzultzeko bidea aurkitzen dut. Hori dira Ari Txintxolak. Horiek dira. Eta zuretzako zer dira Ari Txintxolak? Bizian sendra bat edo bide zidor bat aurkitzeko. Bitarteko batzuk. Metaforikoki horrela ekarri izan egitezu poema horiek. Bai hori da. Gero, aipatu behar dituzu atalak, egeranik, eta, urtaro da lehen atala, horiek ikusiko ditu, baina beste aitamen batzuk egin dituzte, nola, poesia idazteko akmiloaren behar duzula, edo ez da hori zuzen aurrela erana. Ez orokorkiago idazteko, baina poesia erantzat ez dut horren beharriko. Alderatu. Hori enegruga da. Gero beste lanetarako, behar du da. Akubo behar dut. Erraz idazten honen duzu, baina alperraz ira, hola, zuk erana duzu. Idazteko erreztasuna beti izan dut, zarotik hori. Bai. Eta mugatu behar ditut berpausak eta hortarako olerkian oso erosoa zait sonetua. Hamalau neurkit badaude eta hortan kokatu behar dut dena. Hori lagun garri zait, baina berden boran lana eskatzen dut. Oso zehazki idatzi behar da hor. Gero ikusiko du bai formaldetik eta baita ere nola izendatua edo nola kokatu izan den liburua estilo aldekin egola, baina bekatari gisa agertu zenuen zure liburuaren aurkezpen egun, zindak hori? Alzera. Kasu zara, alzer gisa agertu zindelako? Hori da. Erranduko formaldetik hola begiratuko dugula eta lehenbiziko urtaro ezin bestea da bizizaren tokian bizizan da naturaren baitan poesian ere murgiltzean ere natura izpi eukaitu. Hori da, bizina izan tokian errezta poeta izatea eta normala olerkiak
sortzea, gero poeta onizazio hori beste gauza da. Horrek lana eskatzen du izan. Horrela, jene atalez atal, beste bigarren atala sorterri izeneko baita, eta liburu honetan beren sorterrioa haukan duzu izpide, baina hasi zubirotik eta gero Euskal Herri osora nigan. Bai, atal hori zu ereraz idatzi dut, hor hamar bat olerki erezen dira zu ereraz, eta beste guztiak batuan dira, ziro eta hamar bat dira, eta atal hori zu ereraz. Eta zuberoa ama maitea, zen da? Hala ikusten dut, horrela baita. Eta Euskal Herria berriz emaztea. Bai, eta hori da nire ustez gauza berri bat. Eta gure belaunaldia aitzinekoatek behezten duena. Aitzinekoak ere Euskal Herria maite zuten, bezain bat, segurazko. Ama bezala maite zuten, eta azkenak maite zuten hiltzera doan ama xarra bezala hori, ageri da kantu gintzan. Eta guk hori ez dugu onartu, hiltzera zualako hori. Beraz, nik behintzat, pentsatu dut, Euskal Herria emaztea bezala maitatu da nola, eta harekin aurrek egin. Eta hor agertu zen, belaunauri berri bat, beraz, abertzaletasuna. Iparraldean, edatzera saiatu zena. Horregatik naski, hirugarren atalari herri minez edo izena eman diozu, biziduz hori lehen errandu bezala mintizatekin, euskera ere apalduz baitua, euskera doa... Bai, hori denek ezagutzen du. Salvadorrek erantzuen bezala. Bai, Euskal Herriaren egoera nekea denek ezagutzen du. Dut ez duela azaltzen esplikazio beharrik. Natura horretan, hori mendia esaterako paratu duzu edo aipatzen duzu poema bat, edo batean, bera gabe ezin da ulertu Euskal Herria, edo Zuberoa, eta natura aipatzerakoan hori mendia gertzen da inizietan. Bai, eta Euskaldunek asko maite du mendia nahiz ezten oso mendigora, baina Pirineo guztian Euskaldunak aurkitzen dituzu. Edo nun, Ordesan, Pinetan, Montepelidon, Aneton, Benaskin, denetan Euskaldunak. Bai, beraz, mendia ez du hain gora, baina mendi gora den bila joaiten gara, eta gero Himalaian nolaz ez. Eta tal horretan justu, gero ikusiko behituko beste batzuk, izen propio bat agertzen da, hori dugu bigarren itxaun eranen dugu. Bai, itxaun iruri, bai. Itxaun iruri, zendako bera nola ikusten duzun, sorterriko laguna duzulako, baina lehenbiziko parte honetan agertu da, gero bestetan beste persona batzuk eta aipatu edo mendu behar dituzu zure poeman, zentako diferentzia hori? Zuberoaren gotza eta hotza izan da ilamen gerri batez. Beraz, bigarren mundu geroztik. Eta lehen genuen etxaun handi bat, Barkosikoa, eta honek irakutsi du, bestea zen handia zela. Baina, era oso desberdin eta diferente batean. Harek Itxain Barkosek aislatzen du Zuberoaren malda iluna. Eta honek aldiz malda argia, eguzki aldea, alde alaia, eta bukolikoa. Zaldi gaban dugu solaskide, eta harri zintxolak, zendran barrena pausaturik, gure lagunak edo gure bide lagunak edo eramaten dituztenak. Parece zenun
itxaun irudi, zureko bukolikotasun hori agertzen dela. Zure poesia klasikotasun baten barnean kokatu behar dugu? Ez dakit hori besteak eranen dute, baina nik idazten dut maite dutan bezala. Eta azken batian berdin zait klasikoa izan, irakurle batzuek maite baldin batute idazten dutan. Eta pastoraletan gauza bera pentsatzen eta erraiten dut. Zer du berririk aurtengo pastoralet, ez dakit zerbait berririk baduen, baina azkenean konda dena da, edera den ala ez. Eta hori iztut besterik esanen. Eta du herri minez eta herri minez delako atal horretan, hainiz, lagun jandako, hainiz lagun egindako poesiak, berki aparatu dituzu, baina gero beste atala bat, horrengoan eta bizi minez, ez? Erran egitea, itxaun irudiren nolabait erranda, itxaun irudiren bidean bizitzeko grinoa da, hola, ez? Bai, izten da, eta ni herrioi pentsatzen hasi nintzen, lehenbizikoa da izan genuelaik, eta horrela aur ninen gua, nindera sonditu nuen nik, bizitoria zen, beharik. Baina ordutik izan nuen aurran gautzeko beldurra. Orduan sortu zitzaidan kezka hori. Eta herioa gerotagi jau ikusten dut, ni baino zaharragoak asko jaiten ikusi ditut. Ene harinokoak erotagi jau, izautzen ikusten ditut, zoritxarrez. Eta zoritxarrago handia, zoritxar handiagoa da, gazteagoak, eta gaztinuak eta haurrak duetan ikusten ditut laik iztuna. Eta hori oso ezin onartua da, azken batekoak duetan gara, bizitza bat bizi izan dugu. Biztan da sorpresarik eta jaiteko, baina gazteak eta haurrak ez dute bizitza bizi izan. Herri minez, bizi minez, aipatu dugu zudura duzula ama, Euskal Herria duzula emaztea, badarek ziluz bat, egizu zer horrek asmatu hori, baina zure poesian agertzen dena, Euskara izendatzeko, amerri, ama eta herri. Bai, Euskara eta Euskal Herria izendatzeko amerria, bai. Eta hori norbaitek esan di, baina aberriak ez duetaikin ez zer ikusteko hala uste nuen, eta hartako zatu dut. Amerria zen niretzat patriak ez du zentzurik matria da. Amalura eta amalizkuntza. Jo, itxia bai hori aitaren da, aitak egina, baina amalurrean eta amaren ganiko hitzekin. Hala, eta biek bat egiten dute. Dela. Iria maite duzu eta iria buruz idatzi duzu. Izanaren artean ere Gabriel Agesti azaltzen da, badakigu denak gero ikusiko du orinagotik Gabriel Agesti, joan den aztean ere mintzatu ginen Agestiri buruz, beti joiten ez den persona dugu, hila izan gure baitan edo gure artean gelditu zen persona eta idazlea baita. Zer da zure zarako menditar bat entzat iria? Iria exotikoa. Beraz, egaurikoantzat zuberoa da exotikoa, eta guretzat iria eta bereziki Bizkaiko iria handi hori, Euskal Herriko handiena, Bilbo. Zistanda. Donostin bestera sentitzen zira, beste gisa batez, herriagoa da? Donostia oso maite dut, eta eskontzako xangoa hemen egin genuen. Hirietan maitena dudaikabe Donostia. Pero Bilbo beste dimentsio bat du. Ilunagoa da, Bilbotarek barkabizu bate badena zakarragoa ere. Eta hor, poesia, bere gizako poesia bat sortu zuen Gabriel Agestik. Eta horretik batzean osasko karri zuen. Euskara batu bat berak sortzen hasi zuen.
Bertso gintza berri bat ere, barrokoa, eta bertso librotan. Eta hor batzuek harria bota zuten, ez zuten onartzen horren beritasuna, horren barrokotasuna eta mordo jokeria, eta ez dakit zer. Eta hor konparatzen dut pixka Picasso pintura ezagutzen ez duenak, eta eran dezake horrek ez dakit pintatzen edo pintatzen. Baina Picasso lehenbizi pintura klasikoa egin zuen. Eta pixka bat ikertzen badugu, arresti ikusten dugu, lehenbizi olerki klasikoa egin zuen eta ederki. Beraz, gero egin zuena zela edo zer gauza. Hor, ateberiak izekizikoan. Hizkuntza berria, tema berriak, ideologia berri bat, estilo berri bat, eta oraiko poesiai atea izekizioa uste dut. Justu gari urte buru inmezu, diritzan atalean paratu duzu, mongarrenean hainit dira izenak, eta azken urtetan joandakoa gibiretik edo azkenetik azita Jose Mari Sartostegi, Ximeno Zurio, Itori Anagandiaga, Italia Sante horren hainit dira, baina azkenetakoa Jose Mari Sartostegi eta justo euskaltzen dian ezaguteko zen. Bai, hori guztiak hor hamazazpi dira, euskaltzen laguna nituen, osoak edo gazleak edo horrek ez du kasu horretan importantziari. Eta beraz, horiek dirka joaiten ikusi ditut. Pero azkenak hor sartzen, azkenetatik zen, ondorien egokitza. Gerotik zen dudena, beraz, euskaltzen batentzat oso berkatzen. Utziko dugu izan batez harri zintxolak, bidez zidor horretan ibilia, eta hasi gira, omenaldia hitza aipatzetik, eta justo joan den milabetean omendua izan zinela Sarako idazleen biltzarrean, eta zuzer horrek ere uste dut, liburu honetan, zure bide lagunak, bidei lagunak omendu dituzula bideziki. Baina beste liburu bat ere ekarri dugu, eta aipatu biltzar horretan, biltzar horren karitara plazaratu zela, liburu gotorra, eta nahi dute, idazlan atatuak den aldetik, ez dakit, zure lan guztiak egira hor, hautatuak baizik. Hau nola aldu da, liburu hau? Hori, horren egitera bultzatu nahi duten Daniel Lambert adiskideak eta Lizan Alfaro adiskideak. Daniel Lambertek beraz Euskal Kultur Erakundeko zuzendari ordezko bezala. Bultzatu ninduen, zeren etzidan hori esan, baina. Orduan, baina aurtengo hautatua ninduten, beraz, Sarako maldian izateko. Eta hori buruz asmatu ezan, zitatuan hautatuen biltzea. Eta esan Zarrok ere bultzatu ninduen eta lagundu elkarreko teknikalari bezala. Eta guztura, zuzer horrek hautatu edo aukeratu dituzu lan hauek, kanpoan gelitu dira iniz, nola? Bai, nik hautatu ditut, eta hori estimatzen dut. Hori eman didaten askatasuna. Biztan asko gelitu dira kanpoan. Literatura ipatu dugu, harri zintxolak, zaterako, eta hau gehiago pensamendu, zaio moduko bat arbezak egun, ez eta badira ere literatur olako araz edo puru hori ere bada hor, pasarte batzuk,
ala nola pastoraetako pertsuak, ala nola eleberri bat, eta hola, baina, pentsamentu danen, gehiago kasetan saioan diote ez da egite. Bai, erdi pasa betetzen dute kasetetako artikuluak, eta gutiz gehienak dira iritzi artikuluak. Gero jastatzera maiten ditut saio bat, idatzi dutan eleberri bakarra, 6 pastoraletatik zati batzuk, 6 olerki liburuetaik zatino batzuk, Euskalduniko mintzaldi batzuen zatiak, eta azkenean Geo Sanchezez idatzitako artikulu batzuk. Eta nola da, zentzuetan lehen garego zut iparraldeko literaturari buruz, hau literatura izan da ere, nola da pentsamendu iparraldea, nola ikusten? Idazle asko badago, talentu asko, eta bai, halako bizi bat eta bizitasun bat badago. Gero ze eran, pentsaketa eta gogoeta asko gure egoeri egira. Berbada, politikak pixka bat estaltzen du, bestalde dagoen pentsamendua, iztakit. Pentsalariak badaude, adin batekoetan saritoan usteztu ezagutzen, eta bidira zar herrian astero idazten duena, eta zora ezizia, berrezantziak filosofua, eta abar, aurrelia kotxa, eta zail eta mai guztietan badaude, idazleak eta bertsolariak. Zuzun ere egiten zira, nik eta etxaikon gustatzen eta hor dibiltzea, agian Donosti galo eta Bilboraino horra joitea, baina itzaldiek ematen dituzu eta azkenetako bat justo baigorren, pentsu dut barraitz elkarteak gomitaturik izan zela, eta Nafarroaren egunaren karietara, antxo haundiaz, uste dut horri buruzko pastoala ere, Arita prestatu duzu? Hora nik prestako dut, beste dira ikasten ari. Eta hori nuiz emanen da? Hori, ustailaren 25 eta abuztuko iganean. Igande arratsalde. Aurtengo pastoala hori zain da, bakarra izanen da, galditza duzut, gozatu baita bi ere urtepenean emaitea. Bai, eta hori iztego zona izaten, baina bakarra dolaik denako beki. Salu behar dela ikusiak, bi aukera baik ikuste. Baina, bai, maulen emanen da, mauletarrek emanen dute, eta hori gauza ona da, zen maule ezaguna da, euskara galdu batuen hiri bezala, espaldian galdu batuen hiri bezala, eta hor ikusten da euskaldunak badaudela maulen, eta zilotik atzea dira, eta bien ez diela berriz zilora itzuliko. Ni urte joan dira, justo, Sancho handia sortu zenetik edo izenetik? Ez tronura izan zenetik. Eta hartako da zuzen behaz pastoral hori aurten emaiten. Eta horretarako idatzi nuen. Eta homen aldiak izango dira bestalde. Onda zibilian eta pastorala ere, uste dut dela gora, eta beste toki batzuetan. Eta honen aurreko edo honen aizineko pastola Siberoko maki izan zen? Hori da, duela 3 urte nintzen. Justu uste dut ekarri diguzula horren zati bat, gazta gisa, zer Bai, bi kantu ekarri ditut. Bai, lehen ditut, posgarrena entzunen du. Bai, eta harrikarren honenez dago, batzuek editzi gauzituko dute, iraken getatzen denarekin. Orduan gure askatzera etorri ziren. Duela 60 urte, Amerikarrak, Britaniarrak eta Kanadiarrak sartu ziren, Normandiako lehorrean lurreratu ziren, eta Europaren askatzen hasi ziren. Beraz, haiei eskerak, eguntzen baiten buruan ospatuko da gertakizun handi hori. Horra gure sintonia, biografia talen maiten dugun sintonian Gabriel Aresti ekarri dugu Israeli Labanten eskutik.
Gabriel Aresti Eurola idazle eta poeta, Bilbon sortu 1923 urtean eta 1975 zendua, Zaldi euskaltzaina izendatu duten urtean. Joanen astean ukan genuen gurekin, horregatik ez dugu bere biografia berriz ere aipatuko, bizik ezaguna baita, baina Zaldik hautatu nahi izan du, bere liburuan agertzen da, eta justo bere Arri eta Herri liburuetik pasarte batzuk edo poema parte batzuk irakurriko ditugu, eta gero ere berari omenaldi gizan estimatzen baitu. Edo poema bat, berak pasatutako poema irakurriko dugu. Lehen ere erran dauku bere ikuspegia Gabriel Aresti buruz, eta besterik gabe ona idazka gisa Gabriel Aresti. Jode egia beribil bat, estenez mila gezur ongi kuadratu. Esanen dute hau poesia ez dela. Baina nik esanen diet poesia mailu bat dela. Egun batean ez du inork ezer erosiko. Egun batean ez da merkatuetan sagarrik salduko. Egun batean guztiok izanen gara zoriontsuak. Gauza bat dago autoetatik Euskal Herria zaintzen duena, atxularren begia. Gabriel Aresti izeneko poema, erramezera Zaldi Dabantek paratua Arri Txintxolak derutzan liburuan. Jondoni Gabriel Arestik berri hon bat ekarri digu, Euskara gorri jaiki dela Bilboko nervioi beltzetik. Ibai zabalak itzua itsasoak berpiztu du. Aguntz ikinen artetik Euskaldunen artizarra betiko Venus berria. Sartzauletik sortzaulera Gabrielek bestitzen du bere bi hegal handiez eta luma herrikoiez. Presondegitik jalgia, burgoi dabila bizkuntza, karikako abestian txiroaren grekoa da. Isuriko dut negarra eta galduko bizarra, Euskara salbu ikusi gabe goizegi joana baitzara. Baina bizi da Euskara, esperantza bat bezala, eta zure poemen oihalaz orniturik dadabila. Euskara da bizirik eta goazen oro kanpora, etxepare berria dugun beste alez ohora. Sintonian bat batean finitua eta Gabriel Aresti paratutako poema hor gelditzen da, esanguratsua. Esanguratsua ere Zuitako herriak 2001ko uztailaren 15 eta 21 eman zuen Sibiroko magia, eta helduen abuztuan ere berriz Antxo handiari buruz izanen dena, Maulen, hirian, hori ere beharrezko baita, ez? Bai. Maulek asko egin du Euskararen aurka zuberuan, eta orain alde egingo du. Ja, trompatu hori baita, trompatu da gizonak aurka egin baitu, eta ez. Orain alde egiten du, eta egingo, agian. Interen dugu beste pasarte bat, Sibiroko magiatik, agian, Sibirotarren erara, agian, osala edo. Bai, eta hori Soviet Batasuneko gudarien ohoretan, zeren mendebaleko aliatuak ez ziren behar bada sartzen ahalko Europako lehihoretan, bestaldetik ez ziren Soviet Batasunekoak gogor ari izan Alemaniaren aurka.
Moskuko bidean du pasartzen egiten buru. Hori da, zen han Napoleon bezala galdu egin behitzen Hitler. Napoleon gainera Iberiako penintsulan ere galdu zen. Agian, horretzen nuen, eta agian izanen dira ere, agorridean maulen, eta agian ingonen zaitu ere beste behin batean gurekin, komatxo artean saioan. Mil esker. Gogotik. Ziara beti gogotik.